Lauterdiko txapela estrenatuz hasiko du hiru joke binakakoa, atsedena hartzeko denborarik gabe hasi ere. Ez du horren beldurrik ordea lagunak. Maila ikaragarria dauke, oantxe irabazi du Lauterdiko txapelketa eta momentu honen daun, ez? Nik uste pilotari bat momentu honen daunen beti disfrutatzen okien dela. Ezkurdia Zabaleta aurrean izan da lana erruz egin beharko du Barriolak. Gustaituko gure joko egiten ez da, velozidia jarri atzen, kastigatuta gaurren daukotenen bukatu. Sakanako bikote gazteak ikusi zuen iaz gaizki estea, larrutik ordaindu daitekeela txapelketan. Lehen urtean, akatsak egin ginen hasieran 4 jornada galtzen, o 5 aurrerako ezin puntuik eta berratzen. Hoi ezin dau hola pasa ez da. Duela urtebete jokatu zuten injustu bi bikoteek elkarren aurka, beteranoentzat izan zen garaipena. Gaur gazteek errebantxea nahi dute. 5 aurrera Eibarren Euskal Telebistaren lehen katean zuzenean. Juan, cambio de chip.